zinema zalea zarela esan ohi duzu, zenbatean behin ikusten duzu film bat? Ze estreno daude, baina normalean gutxienez e, hastean astean bat ikusten dut. Bai, batzutan bi ere bai, baina oso maiz. Urtean zehar nik ba, mania daukate ikusten ditudanak, zineman ikusten ditudanak jasotzeko eta ba, iruro bat, iruro tamarren bat izaten dira. Zein zentzumen gailentzen zaizu e, informazioa jasotzean? Nik uste dut guztiak direla garrantzitsuak eta e, ikusmena dudik gabe, e, tzumena, mena, denak dira garrantzitsuak. Ze nik uste dut hala e, ala jasotzen dugula bizitza eta liburuetan adirazi nahi dudan hoien bidez adiraztea niri funtseskoa iruditzen zait uste narrazio sensorialak egiten ditu dela, obintzat zentzumene garrantzia ondia duten narrazioak, eta ez dakit e, zein gainentzen den, baina denak garrantzitsua iruditzen zaizkit, oso. Liburu bat idatzi haitzin, irudi bat izaten duzula esan ohi duzu, ere inargitaletxearekin plazaratu berri duzun liburu honetan argiantzan, zein irudi izan duzu abia puntu? Lehenengo, asierakoa da, lehenengo bi horri aldeetan agertzen den hori da e, abia puntua. Beti, irudi bat izaten da, horrengo hori izaten da, hori izan da. Baina, e, gainera, idazten hasi aurretik behar izaten dut beste gune bat, eta beste gune hori da bukaera aldera dagoen bilera bat. Bi hoiek izan da, e, ikusi nuen abiatzeko moduan itzela eta orduan hasi nitzen idazten. Nola bizi duzu liburuaren hasiera. E, irudi hori er, oso errepikatu egiten zait urtetan zehar errepikatzen sait e, azkenean ind, e, irudi batek indarra hartzen duenean e, ez hartzen denean eta askotan errepikatzen denean batzutan ametsetan ikustera ere iristen naiz ba orduan ikusten dut horrek baduela horretan badagoela edo izan litekeela liburu bat eta hala da azkenean e, hartzen dut irudi horri o vuelta asko eman eta e, berez hartzen du indar bat eta badakit e, zerbait egingo dela irudi horrekin baina ez da ez dut irudi bakarra izaten urtietan zehar ba irudi batzuk oso errekurrentea dira errep, askotan errepikatzen dira eta hoietako bat gailentzen da azkenean oraingo honetan ausi izan da Hasierako bi orrialdi hoietan agertzen Eta ordurako ez urdura osoa duzu diseinatuta? E, niretzat e, garrantzitsuena izaten da, Il, irudi hori izatea, esan beste gune hori, lehenengo esaldia eta azkena, eta izen burua. Oiek izan da, ni badakit liburua ha, idazten hasiko naizela, eta bukatuko dudala, hori badakit ziur, beste lez nahi zazten. Izen nuen buruz hitz egiteko, zinema aretoena aitzaki hutsa izan da, zergatik ordea mundu hori? urbila zaidalako. E, txikitatik zineman askotan e, izan itzen, azkiran amarekin, arrebekin. E, aitona izan nuen akomodadore, ez, ezagutu ut, gero ere akomodadoreak, oraindik ere ezagutzen ditut, areto asko ezagutu ditut, e, Herrietako aretoak ezagutu ditu eta maite ditu eta bidai atzen dudanean ere berrizik erreparatzen diet olako tokiei. Eta urbila zait, filmak, ere urbila, zine zalean naiz oso eta mundu hori iruditzen zait ederra oso. eta gero bada bestetik zinemaren gainberak ekarri duen ertasun berezi hori, eh, gainbera datorren guztiak izaten du erakarri garriren bat, eta iruditu zitzaidan aitzakiak gisa balio zezakela horregatik erabili nuen, baina gainera ederkia adirazten zuela eh, zermundu mundu bi, bizi izan genuen eta zer mundu bizi dugun orain eta zer, zertan geratu den garaibateko argiura. Orain inguratzen zaituen mundua ulertu nahian idatzi duzu eleberria, lortu alduzu helburua. Ez dut inoiz helbururik, helburu hori lortzen, sekula ez. Baina nire, niretzat galderak eta zalantzak hartu eta horretaz aritze hutsak merezi dit, badakit zerbait ikasten dudala beti. Ez dut erantzunik jasotzen, baina badakit zerbait ikasten dudala mila Bederatzireun eta laurogeitabiko irailean gertatzen da historia, krisi garaia zen, ez al gaude egoera berdinean baina koska bat testuago. Bai, du di gabe, azozerrago gaudela esango nuke. Orduuntxe hasi ziren eh, liberalismo ekonomikoa edo hasi zen eh, bere lanean koska bat testutu zuen eta garbi dago zertare itxigaren baina hasi orduan hasi zen. E, ordura, orduan garaitzu hartan lortu zen e, zenbait berme langilearen gizartean lortu ziren urtetako borrokaren ondotik, eta bueno, sistema e, konturatu zen hori luzetu zitekeela eta zerbait galduko lukela eta orduan hasi zen beste zerbait pentsatzen, ez da zalantzarik ere, adituek esaten dute riganen eta zatxarren garaian gertatu zela hori. Ba, urte bat lehen txago, gero xeago, laro bia, bata, irua, berdin dio baino orduan hasi zen eta eta ez da bukatu eta orduan hasitakoa orain hemen dugu. Bai, pandemiaren eraginaren gatikan are gautu egin dala esan daiteke? Bai, dena dela pandemia nik dut ekarriola bat ez ere esok e, ikaragarri bat, baina nik honetaz ez dakit, baina iruditzen zait lehenengo aldiz historian e, sistemak ere ez dakila zer egin. E, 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 ez daki, ez zer egin. E, oso, oso larria da e, langileak behar ditu, baina langileak gaixotu egiten dira, eta inorkestakiz ez irten bide izango den honik eta horregatik uste dut ez dakila zer gertatu eta ez zer egin behar den eta horri hori bizi dugu. Argirik ikusten alduzu tunelaren amaieran. Ni oso eskorra izan naiz beti. Bizizalea baina eskorra. Eta ez dut ikusten eh, baikorri baikor izateko arrazoirik. Zer bultzatzen zaitu idaztera? Idazteko beharrak gustu estetiko bat? ez dakit, nik badakit idatzi nahi dudala eta behar hori, inoiz ez dakizu, asmatu aben edo nondik datorren, baina beharra badut. galdera horiek oso e, erantzun zaila izaten dute, nik behintzat, ez dakit garbi erantzuten. Askotan egaldetzen dut zergatik edo zertarako idazten duzu eta bintzat galdera zailak dira. Nik zera dakit, behin entzunio norbaiti, e, idazten duenak, e, behar bada idazten du inguran duena gustatzen Edo, daulako, bete, ez Edo, arekin konformez daolako, asebete ikez daolako. Behar bada horrek balio lezake erantzun gisa, eh? baina ez nagozi hor. Liburu batetik bestera, sendaldia behar izaten duzu, zer deitzen diozu sendaldia? Ba, presaka idaztea kestio mesederik egiten idazten duzu norri. Hor, uste duzu zeua behar dela, eta batez ere, oso ongi jakin behar duzu, zer idatzi nahi duzun. Ez zer idatzi dezakezun, ze noiz nahi hart dezakezu papera ordenagailua aurrean jarri eta zerbait idatzi. Baina, benetan hori denzuk idatzi behar duzuna eta benetan mm, hori zure-zurea den e, jakin arte e, sendaldi bat behar da eta e, oso ongi pentsatu behar dira horrengo pausoak. Horre ideitzen diot. Zerbait bukatuta berela beste zerbaitetan aztea kaltegarria e, da nire kasuan bedaren.